Izena bizkotxoa txokolatekin. Zergatia, bizkotxoa gure amonek egiten zuten eta guk pixkat modernizatzeko txokolatea eta glas azukrea jarri diogu. Osagaiak: txokolatea 3 arrautz, jogur bat, azukrea 2 jogur pote, ekilore olioa jogur pote bat, lehina, irina 3 jogur pote, legamia sobre bat, mantekila, glas azukrea eta mermelada. Lehenengo, txokolatea zati txikietan banatzitugu eta urtu iten ditugu. 3 arrautz botatzitugu eta nahastu iten ditugu. Jogur pote bat bota eta nahastu. Azukrea 2 jogur pote. Eta nahastu. Ekilore olioi jogur pote bat eta nahastu. Irina 3 jogur pote. Eta Eta nahastu. Legami sobre bat eta nahastu. Mantekila egurtzi bizkotxo molde guztitik. Bizkotxoaren nasketa bizkotxoaren moldean sartu, gero labean sartzen dugu 180 graduta eta 40 minutu inguru. Berrogei minutua pasatzen diranean bizkotxoa atzea eta bizkotxoa erritzi moztu eta mermelada jarri. Gero gaineko zatia berriz hartzen dugu bizkotxoan eta gainetikan glas azukrea jartzen dugu. Borobil formako molde bat hartu eta bizkotxoa moztu. Bizkotxoa plater polit baten edo nahi dezuten plater edo ontzi baten sartu eta gero txokolateakin dekoratu. Azkenik jabe eta disfrutatu! Eta sukaldariak Helene, Txabe eta Maiu Bitrongera.